aitxan eta amanaldeko familia osintzukua da, lortu neban etortzia ona, Nigeriara. Eta bueno, oso pozik ze lortu dut entrevistia egin eta residentzia lusatzia beste urte beterat. Beraz, bai, momentuz gustora naun bitxartian hemen jarraitxukot eta gero izango dia gerokoa. Kaixo, Kristine, zer moduz? Kaixo neko, hementxe, oso ondo. Zela doia bizitzia Nigeria inguru horretan? Bueno, ikuste oso, lasai ontxe bertan, bai. Lehenik eta behin, aipatu behar da, zu osintxuarra zarela, naiz eta handik eta hemendik bizi izandakoa zaren, ezta? Konta iguzu? Hori da, bai, gure sustarrak handare bintzet, bai. Bai aitxan eta amanaldeko familia osintzukua da, ez? Naiz eta gu hor gazen inoiz bizitzen egon izan, ez? 5 urte zazkaula, junginan Naparroara bizitzera, hango herri txikitxo batera, eta bueno, beti egon gabez Naparroa eta Gipuzkoan artean. Han ezi izan naiz, han pasau izan do nire nerabezarua, Naparroan, Azkona herrixan, eta gero, bueno, ikusi nebanian pixkat, unibertsitatea Donostian ingone bala, bueno, bebai juni izan naiz, Getarixa inguruko zona hortara. Hor egon naiz azkenengo urteak bizitzen, bueno, azkenengoa, ja badia urte batzuk, bueno, Itziar, Zumaia, kostalde hori asko gustatzen jata, han behin ditut lagunak, han egon naiz bizitzen hosteleritzan lanian bebai, ikasten nengoan bitxartian, eta gero, bueno, sartu nintzanean pixkat psikologikaz eta gero eskuartze sozialian, edo, bueno, pixkat migratzaiekin danean, eukineban aukerian Mexikora juteko, Tijuanara, zehazki. Konturatu nintzen zela mundua anitza dan, ez? Eta momentuz ikusten nebala pixkat nire burua mundua ezagutzen. Orduan, bueno, Mexikotik bueltatu nintzanean, erabaki neban, nire bizitza pixkatan antolatu edo ez, Euskal Herrixan gauzak etxeko lanak indalagatzia eta berriz aplikatzia beste proiektu bat. Orduan ibil naiz handik eta hemendik. Bai, Europan ziar, gonitzan bebai Alemanian, Rumanian, eta hori dan eta gero lortu neban etortzia ona, Nigeriara. Eta azken geltoki hau, Nigerian urte beteia, zer dela eta? Bueno, printzipioz etorri nintzen Europako proiektu batekin, bai, hemen 6 hilabeteko, proiektu batera, Makoko auzuan. Aurrez egonitzan bebai pixkat begira ez, aukera zeren, ez bakarrik Nigerian, Afrikako beste herrialde batzutan, baina egisa da inglesagatik eta kulturagatik bebai beti kuriosidade hori ukidot, ez, Nigeriagatik. Zezan biharra dakat, zeharre refusatuak ONG-akin egonitzala lanian Tolosan, harrera etxe batian, eta bertan, Afrikarrasko ezagutu nitsuan, ez? Ni egonitzan gizarte zitzaile bezala. Eta Nigeriarrek beti, transmitidu izan dozte energia oso positiboa, ez? Daken, soltura hori, bromakitxeko joera hori. Ikusi nebanian, justo, Makokoko proiektu hau, esan eban, aber sorte pizkatekin hartzen nauen. Eta hala izan zen. Orduan, 6 hilabeteko proiektua bukatu nebanian, esan eban, hemen ikusten du nire burua, gauza asko dari ondokan ikasteko, deskubritzeko, eta hola izan zen. Orduan, handik lortu neban beste lan bat, eta beste lan horretatik, beste diru laguntza bat, esango genuke, orduan hola ju naiz, ez? Pixkat proiektu batetik bestera salto itzen. Eta gaur egun orduan beka honekin, zertan zabitzea aski? Hau beka hau da, Espainiako ministerixuak ematen da bena, eta, da ICEX Bibes. Orduan, momentuz aigazena da ONG batekin kolaboratzen dut. Da ONG hau Tenerifekoa dana, Mentor Dei deitzen da, eta gero daka honek ekstensio bat Afrikako 3 herrialdetan, ez? Hemen Lagosen, Opolo deitzen da, ekstensio honekin itzen duguna da. Nigeriako ekosistema emprendedoria mape hau, bai? Daren aktore edo agente garrantzitsuak identifikau, bai inversoriak, emprendedoriak, mentoriak, eta itzen duguna da, zeiatzega pixkat, konektore lan hori itzen, ez? Sare bat sortu, eta, azken helburua da, beraiei laguntzia, emprendedoriek beraien negozioak azeleratu eta egin batian enplegu jasangarri gehiago sortzeko. Eta horrez gain, euskara irakasten be basabitz online. Bai, hau hasi nintzen itzen oindala 6-7 bat hilabete. Hau etorri izan pixkat
Ezautu neban neska aleman bat, aizala, bidaiatzen Afrikako herrialde desberdinetatik ziar, eta neska honek zarkostan, urte askoan zoiala alemana irakasten online, eta aldi berian bidaiatzen, lako zelako ideia politxak, nik igual inalko nuke. Ni identifikatzen euskeriakin gure ama hizkuntza da, eta hizkuntza minorizatu bat izatera, badakan ere erantzunkizuna bai, hau mantentzeko eta honea itxik zeu zeitzeko. Eta holaxe, ontxe bertan ikasle dazkat, oso pozik nago, bai, perfil desberdinak dazke, eta ni be ikasten guzti honekin. Eta hor, Nigerian, horko lagunei eta, iten doztezu berba Euskal Herriari buruz? Bai. Hau oso lekua beratza da kulturalki eta anistasuna handixa dago. Batez begaldetzen dozta nahi esplikatzea, pixkatzen dan gure historia, nundi gato zen dan gure hizkuntza, ez? Eta zuk zeuk, Nigeriari buruz, oindala urte bete, ez dakit, zehose basekitun, onja geixo jakingo duzu, baina... Hasieran egokitzen, prozesu bada, ez? Tardatzen da denbora bat, aiatz esanean dana da berrixa, hemen denboran kontzeptua oso desberdina da, gauza administratibuek be oso desberdin funtzionatzen dabe, orduan, indotena da pixkat perspektibia irekiz. Animatu naiz pixkat estatu desberdinetan ziar bidaiak itxeko, eta asko aldatu jata ikuspuntua, bai. Oso aberatza da eta asko estigmatizatzen dugu kanpotik Nigeria, ez? Dago oso harremandua violentziakin, Boko Haram, terrorismoa, baina ez dut esatzen ez dagonik, ez? Badare, ez? Eta kontu zibilibiaza, ezin zabili hemen, ez? Donostiako kale nagusitik egongo basina bezala, baina... Momentu honetan, Abujan zauz, baina Lagosen bizi zara. Bai, hori da. Abuja da kapitala, juntzan hortian etorri nintzen bizitzatzera, baina oinguan etorri naiz, justo atzo hitzorduan nakalako migrazioko departamentuan, eta oso pozik ze lortu dut entrebiztia egin eta residentzia lusatzia beste urte betera. Esan dugu, Abuja eta Lagos diala herrialdeko bi hiri nagusixak, zelakoak dira bata zein bestia? Lagos da kaotikuena. Lagosekin ezin da ezer ez konparau, ze ez dago infraestrukturaik, da masifikauta dago hiri bat, kriston jende pila bizi da, ez? Eta ez dago estrukturaik. Orduan, ez daka zer ikusirik, Biai, Igoji edo Leki horrek diala erdinguruan daren zonak hor bizi edo ja periferiaruntz jun, ez? Orduan, normalian erdigunean bizi dianak, badia enpresarisuak, kontsula hauetan lan itxen daben pertsonak, dago gizarte mailan klase desberdintasuna handixa. Abuja da, zela esango nuke, gixau hemen dare representazio administratiboak, ordenagoa da, garbixagoa da, lasaiagoa da, baina bai oso handixa. Hizkuntzari erreparatuta, inglesa da, hizkuntza nagusia hor, baina beste hainbat be badauz. Bai, inglesa, gero dake beraien pidgin English, dala ingles roto esaten dana, ez? Hori be ez da inerreza ulertzen, eta gero dazke, eumila hizkuntza, bai. 3 izango zian nagusienak, Lagosen gehien bat entzuten du Yoruba, bai? Eta, Yorubaz aparte, bai dare jausatarrak, bai? Jausatarrak normalian ubikatzen ditugu gehiago iparraldian, Kano, Kaduna, zona hori, eta gero ibotarrak. Orduan, izango ginuke 3 tribu nagusi hauek darela, eta representazio hori be badago Lagosen. Baina hortaz aparte, egonda bai migrazioan gisa, inkluso Afrikako herrialde, askotatik. Bai batez be Kamerun, albuan dakauna, edo Benineko Republikatik. Gastronomiari dago gizonez? Pikantia guztzakuen mordua, bai, danai botatzen dutze, pikantia, eta hortara be pixkat oitxu inbiasa, baina nion dioganena izguztiz oitxu, nik beti esaten dut no spicy, thank you, eta gero, beraik dazke olako gari estiloko batzuk, amala, fufu, bai, juka, horiek itxen dituztena da hautz moduan erabili, hautz hori urakin nahaztu eta normalian estiuakin, estiu dia sopak edo saltzak, ez? Eta saltza horiek baina nahazten dituzte okeliakin, arrainakin, berdurak. Eta Kristine, noiz arte geratzeko asmoa Nigerian edo, ze asmoak otzu horrera begira? Migraziokoek residentzia lusatu dozte beste urte beterako, beraz urte bete bai hemen pasaukot. Ez dut esaten hemen egongo naizen, ikingo ditut junetorrixak, ez? Baina, gero banago inbe bai justo lan eskaintza bat eukidot, hemen eskola batean, gaztelerako irakasle bezala, eta seguru aski, abuztutik aurrera
lanpostu berri horretan hasiko naiz. Beraz, bai, momentuz gustora naun bitxartian hemen jarraitxukot, eta gero izango dia gerokuan. Horrek balixo hau, así que, hoxe, segi disfruteten, segi esperientzia bizi izaten, eta mila esker gure atiak zabaltziagatik. Ba, mila esker zeuei bai, eneko, oso ondo. Gero arte. Agur.